Ben, perdón, así. Bueno, ni que explico que soy Toy, o Kuchuat, o soy Simplea, está o la estoy llena y perchona año que yo quiero. Aquí, tu lado, vos, todo me será. Bueno, o cuida este co, Harry Cogera Tanak, o la gente. Escuba goitzen, behatza nada dutula. Eta jokun dinamika izango da, tokatzen zaion pertsonai, bere eozein eskutako bat aukerau, eta eskurretan dozken behatzakin, emango dio aurkarin eskuei. Imagina bau, aurkari dala, eta unere dala. Ni erabakitzen bali maet, esku honekin, berai ematea, oikiakon, egituko diot, nik emendokian bana, eta batoi, beraz duken bakarrai. Hortaz, behar gehoko da piki. Nik nire azte galtzen, eh? Orduan, hola, nik behin mugimendu bat indagoen, txanda pasatzen da urrengoi. Hala xe, bakoitzak erabakitzen du zein eman, jozein jokalari jaltzei eman, norbere jezik, eh? Eta helburu zein da? Helburu da, bostekoa aitea. Beste jokalari, boste, esku baten boste ukitea. Bost dauzkenen ze pasatzen da, esku galtzen dola. Hortaz, helburu da, bi esku galtzea. Oin, ze pasatzen da esku bat galtzeakon, beste bi balin baduzke edo lau balin baduzke. Bere txanda jaten dan, bere txanda izan barra dauke. Indeikena da, lau ukitzetio, bi ukitzea pasa. Edo bi ukitagon, bana ukitzea. Oi bai, bere txanda izan barra dau, eta gaina txanda galtzen du. Osa hori da berak indako mugimendu, gero ez toki aukera beste norbait emateko. Eta hola xe, txanda gerrespetau, eta bertzen egin irauten, no? Ni bat dut plasta. Kaixo, nik kultxera bat ditzen erakutsiko zuen. Eta lehenko esan guet zen material behar dugu, nik zehabiliko dut. Kojin bat gero bertan harik eta usteko eta komodo goiteko. Harik, nik hiru kolore erabiliko ditut, hau ditutelako. Guraiza, eta imperdible bat. Eta ingo dugu puntxera izango da bost ari dobletakoa, orduan, ba, norberak aukeratu ze kolore jarriko ditu, ni jarriko ditu bi, eta bat, baina berdin do babetik izan bat aukera, oza bost ari doble ukitzen. Bueno, azteko, motu ditugu bost ari doble. Mila motuta ditut, beraz, bat, orduan, elkartuko ditugu hirurak. Bidez bat, bi, hiru, lau, eta bost. Hemen ingo ditut korapilo bat danak elkartuz eta utziko dut desenteari sobera. Eta guain, lehen aipatu beten, imperdibla erabiliko deu, ari hauek hartu, eta kojinaen eutxiko deu, ba, erosogo einalizateko. Bale, ordu noain, sakabaratu behar ditugu bostarik. Iru, lau, eta bost. Bi esuperabiliko ditugu, alde baten sartuko ditugu iru, bat, bi, iru, eta besteen bi, bat, eta bi. Eta hori nombera guztien imartu prozesu berdina. Soberan gehiatu zegoen behatz hau, erditik sartu, goikoari hartuz, berri erditik sartu goikoari hartuz, eta azkenengo hau, erditik, eta askatu ingo dugu. Eta tira fuerte. Eta bi ari gehiatu zegoen esku honetan, gora pasa. Bat, bi. Eta hori berri libre gehiatu zegoen jugarren behatz honekin, goikoari hartu, goikoari hartu,
garbitu paso, raspatu. Euskeraz bizi nahi dut, da gauza bera egin dezakezu zut. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi alabaizik. Itxean kalean, eranean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Ja bukatutzat emango genuen, bere tamainako ja nahiko dauketela. Ordu ja askau. Eta Nikro posotako jolaza, hiru marran izango da, etxen daukon materialekin bukutakoa. Beharko dugu material izango da, horritxuri bat, errotulagailu bat, eta zortzi tapoi. Espero dut gustatzea eta, bueno, algo bea. Nik emango izot gaur, aurrekon leire kontazizuen asmakizunan erantzuna, eta asmakizunak alazion. Legaztik hasieran, erdian maletak, zeuk asmatu non daukan, zelaiko tximeletak. Zer da? Seguro pila-pila batek asmatu zen utela, eta erantzuna L-letra da. Aio! Hau, bale, Gazpi, bueno, gaurko bideo hau izango da gure azken ekarpena, eta, bueno, beraz, ba ez dizuegu beste asmakizuno galdera ikingo, baino bai, aurreko bideon ingen izuen galderen erantzuna emango izuet. Eta, bueno, esingo gara, lehenengo galdera, zan Euskadiko lehenengo ur burdinola batzu, ba, Legazpiko izan ziela, eta azte urte inguruan, ba, sortu ziren lehenengo burdinola horiek. Erantzun zuzena izango zan 1300. Urten. Bigarren galdera, betidanik ba, San Juanetan enbor bat jartzen zuten herriko plazan eta bueno, ba, gazteak zein igoko zan gorago lehian ibiltzeko. Baina enbor hori bustitzen zuten, igurtzen zuten zerbaitekin. Ba, erantzun zuzena da gantzez igurtzen zutela. Eta hirugarren eta azken galdera, bueno, ba, Urola ibaiak behin urte baten ba, gainezka intzola eta Legazpiko ia da, ia zubi guzti bota intzitula. Ba, ze urtetan gertauzan hori, ba, erantzun zuzena, 1500 da, gaur baita mairu garren urten. Eta, listo, ba, espero dut asmago izana galderak, gustago izana oain arte indeun jolas eta, bueno, ekarpen hauek, eta, bueno, ba, jarraian utziko dizue, zuetako batzuk bidali dizkigun zuen bideo eta marrazkiki. Beraz, eskerrik asko, animo, eta hau patzuek. Ba! Oso ondo! Oso ondo! Oso ondo! Txau! Ba!
Bizkaitati mobila atera eta sartu gogoa. Dena prestaukadu eta udalekua. Astera doa, irripoz algarak ez dira faltako. Urte osoa gara maguzaionetarako. Elkartu zaite zakelarrera. Erratzik gabe egan egitera. Lotxakalde batera eta izan zaitezu. Zure harrikada ikusi nahi dugu. Koloretan banaturik egon arren inoiz baino batuago. Elkarre goreiko genuke denbora gehiago. Naturaltasuna giltza eta zuek oinarri. Hainbesterak usten diogu denok elkarri. Elkartu zaite zakelarrera. Erratzik gabe egan egitera. Lotxak alde batera eta izan zaitezu. Zure harrikada ikusi nahi dugu. Eldu orduko joan beharra. Zaila izango da eustean egarra. Baina ez da itzaliko oroitzapenen sugarra. Da sanitan elkar botako dugu farra. Elkartu zaite zakelarrera. Erratzik gabe egan egitera. Lotxak alde batera eta izan zaitezu. Zure harrikada ikus.